Arratsaldeon eta ongi etorri beldur barikeko 12. ediziora. 12 urte. Ez dia gutxi, Libe? Joi, keba. Dakizunez, emakundek eta foru aldundiek eudelekin batera bultzatzen dute beldur barik. Eta beraz, 1000 esker egin duzuen guztiagatik, hau posible egiteagatik. Atzo, azaroak 25 indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko eguna izan zen. Beldur barik programatik indarkeria horren aurrean euskal gazteen hausnarketa eta erantzuna lantzen eta zabaltzen dugu. Beno, badakizuenez aurten ere ezin izan da topaketaren ekintzak eta tailerrak aurrera eraman. Eta, beno, gune gorrian gaudelako. Orduan, pena eta... Bai, pena bat izan da azken finean, ez? Egoera gezti gutxi aurrera ematen tailerrak eta hemen genituen ekintzak. Baina, bueno, hemen gaude, ez? Aurkeztu tokatzen zaigun atalau. Bai, aurrera goaz, eskerrik asko Julen. Edozen katzutan eskerrak eman nahi dizkiegu Aguraingo udalari, Arabako Lautadako berdintasuneko sailari, institutoei, eskolei eta bereziki eta garrantzitsuenei inguma Angurainoko talde feministari eta Dulantziko talde feministari, Gazteriako eragilei azken hilabetetan elkarrekin egin dugun lan guztiagatik, eskerrik asko benetan. Hori da, Libek oso ondo esan duen bezala eskerrik asko da nahi. Eta hemen gaude zuzenean streaming bidez, bai, beldurbarik.eus web atarian sartzezazte eta hortxe gaude. Eta, bueno, hemen gaude Libe Beitia eta ni... Ez naizela Beitia, Pradera naizela, Julen. Bai, barkau. Libe Pradera eta ni neu, Julen Portillo aurkezle lanetan. Eta, bueno, hor da gau ikuste zuen bezala, zeinu hizkuntzako interprete da dela Sheila García, txaloberoa bertzako. Eta, gurekin da gaur bai, Lorena. Lorena? Hola, bai ez. Baino, ez da jendea? Ez. Nola ba? Antxe Libe esan du. Gure gorrian gaudela, Agurain seinalde gurrian. Ai ama, eta ze internet historia horrekin nola esatea? Streaming. Streaming. Ze modernoak, txika. Ai, barkatu, espera, erosogo jarri behar naiz, Barkatu, hau... Ai, barkatu, Ez batzue, a ver... Jesus... Ai, baino... Barkatu, Ai, ama, Lorena. Barkatu, Ze? Ai, bakizue nervioa. Ai, hola? Baina entxufatu gabe, ai, barkatu, entxufatu gabe dago, A ber, ze... Lorena, laguntza berdezu? Ai, inalambrikoa da. Ai, behitu ze moderna nire bai, Ai, barkatu, Ai, denak mugituta. Beno, Lorena, entzun, aurrera goaz. Bai, espera, Hau, onera noa. Beldurbarik jarrera eta filosofia jende gazteen gana helarazteko emakundek kudeatzen du programa hau. Eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiek eudel bultzatzaile direla. Hori da. Bale. Eta Libek esan duen bezala, hori dia gure laguntzaileak, baina eta ere daude Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila eta gazteria zuzendaritza. Euskal Herriko Unibertsitatea eta EITB bere bai, guri eskua botatzen programa hau eta proiektu hau aurrera eramateko. Ai, ama, baino, ze ongi kasita zaudeten, Bai, hombre, beno, helburu nagusia da gazte kultura matxista eta indarkeria sexistaren adierazpenak aldatzeko konpromiso pertsonal zein kolektiboa hartzea. Hau da, beldurbarik jarrera gauez eta egunez zabaltzea. Hau da, neska eta mutik ezberdintasun egoerei eta aurrez eraguzten duen jarrerek errespetuan eta askatasunean bihurtzea.
Claro, noski, eske bestela noragoaz. Ai, ama, bueno, primeran. Baina, zuek ze lehiaketari buruzko mamirik edo ze... Datuak? Bai, datu? Datuak, gau. Aurten 400 bideo aurkeztu dira. 400. 400? Bai? Bueno, baina hori da pasaden urteko kasi doblea, eh? Bai. Baina esan berra dakau, 336 bideo sartu dira lehiak. Nola, 376 da 400 urte horiek ze nun daude? 336. Ah, 300, bueno, pues gehiago. Beste guztik nun daude ba? Irizpide batzuk egon dira. Hau da, datorren urterako ez ahaztu lehiaketen oinarriak ondo irakurtzea. Lanak, tamales, kanpoan geratu dira, hainbat irizpide ez dituztelako bete. Orduan, urrengo urterako adi egon zaitezte, baina, beno, sorionak egin duzuen lan guztiagatik. Hori bai, hombre, noski. Lan gehienak Bizkaitikan etorri zaizkigu. Bizkaitikan 170 zehatzmeat. Eta Gipuzkoatikan 125, barkau, 125. Eta Arabatikan 29. Ez dira bat gutxi, Ez ba. Bai, eta lan gehienak bigarren kategorian aurkeztu dira. Hau da, 14 eta 18 urte bitarteko parte hartzaileak izan dira. Beno, lehenengo kategorian 12 eta 13 urte bitarteko gazteak 100 bideo bidali dizkigute. Bai. Gero, mordoa. Gero, bigarren kategorian, esatu danez, 14 urte bitarteko lanak 100 eta 73 izan dira. Jesus. Bai, eta hirugarren kategorian, beno, gutxi izan dira, baina ez dagoela txartu uste dut. Gutxi, baina onak. Bai, 19 eta 26 urte bitarteko gaztek, 73 laun aurkeztu dizkigute. Bueno, eta zertaz hitz egiten dute gaurko gazteri? Ba, a ber, gai nagusiak, rol eta estereotipo sexistak izan dira, bikotearen barruko arazoak beti, liskarrak eta horrelako gauzak, urteak pasata, fuerteagoak direla eta horrelako gauzak, azkenean larriak bihurtzen direla. Eta, beno, kale jazarpena ere asko ikutu den gaia izan da, bai. Bueno, ja nahiko itzin dugu, ez? Ja, joango gara, guazen, ez? Gaurko interesgarrien... Mamira, ez? Mamira, Ea, venga, goaz talde. Lehenengo kategoriako lanekin. 12 eta 13 urte arteko gaztetxoekin. Aurtengo lehenengo kategoriako lan irabazlea, Durangoko Kurutzia ikastola talde feministak irabazi du. Handitan lanarekin, zorionak zuei. Zorionak! Txalo batzuek etxean ere txalotu, Bai. Etxean zaudezten agoratu, etxean txaloitia gazuela, Lorenak esan duen bezala, Hoi da. Eta ben, orain, amendeko zue bideoa. Bueno, Zientzialaria. Sukaldari. gimnasta, politikaria, zibiltzailea, erizaina. La brecha salarial entre mujeres y hombres roza en Euskadi los 7.500 euros. Gizonek gutxiago atzematen dituzte genero desberdintasunak eta soldata arrakala. Emakumeek urtean gizonek baino 26,2. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak.
oin entzungo duzun hau. Esan zuen presoak oiukatu maitaleak, matxaienak lurrari, erizainari gaxoak. Ze polita, ama! Eta ze garrantzitsua, esaten dutena, Nola, maja... Bueno, dakizuela, epaimai guztia ados egon dela bidioneri saria ematea. Baina bakizu zergatik, Osea, eskeze lana, neskak mutilak denak elkarrekin, oso polita, oso polita. Eta, bueno, mezu argi batekin, libre izan nahi dugu. Claro, baietz. Alaia indartxua, eske dauke denetaik. Beno, egileak Kurutziaga ikostoloko talde feministako partaideak izan dira. Saridunak daukagun egoeragatik ezin izan dira ona etorri, baina beno, mezu bat utzi digute. Aizue, eta zeinen importantea gazteak talde feministetan egotea, ez? Noski. Sartuko dugu. Jarri, bai. Kaixo, Kurutziaga ikastolako talde feministako kideak gara. Hemen harrapatu gaituzu azarrako 25erako pankartak prestatzen. Honekin eskerrak eman nahi dizkizuegu saria bat. Guretzako oso garrantzitsua da bakoitzak gure bizitza, libre bizitza eta aukera libreak edukitzea eta hori nabarmendu nahi izan dugu gure bideoan. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuei olako lana egiteagatik, benetan. Placer bada olako lana jasotzia, Eta luzatu gabe, bigarrengo sariekin jungo geha guain. Lehenengo kategoriako aipamen berezia irabazi duen lana. Gasteizko udaleko Ibaiondo gazte taldeak. Eta lanaren izena, Ze Tu. Ikusingo dugu. Un chico no se puede maquillar. Sé femenina. Maquíllate y vístete como una mujer. ¿No vas a venir a la fiesta? ¿Tu novia no te deja? Ballena, se te marca todo. Vete a la cocina. Vaya pinta. Pareces una chica. Eres una tabla, come un poquito más. Los hombres no pueden tener miedo. Ya estás en tus días, no hay quien te entienda. Llorica. Los hombres no lloran. No te vistas así. ¿Cómo no puedes tener trabajo? ¿Quién te va a mantener? ¿Tu mujer? ¿Cómo te puede gustar el fútbol? Sé tú. No tienes que demostrar nada a nadie. Tu imagen la decides tú. Tienes derecho a expresar tus sentimientos. Tener miedo es natural.
Respeta como eres. Igualdad. Ai, ama, baino ze ongi islatu duten beren edadeko bibentziak eta, ez? Eta, oi ama, eta bueno, eta kolokan jarri dituzte, estereotipoak, ikusizue. Bueno, eta mezu oso importantea, norberaren defendatzea hori, ez? Bai. Sekulako lana hauek bai, eta, bueno, egilak esango ditugu. Sentitzet faiatze balin bat izen edo abizen bat ematen, baina saiatuko naiz nire ahozkera onenakin ezaian, bai? Bai. Angoaz. Zudu Balde. Coral García. Opa! Kair Fertas. Aiba! María G. Enea. Aiba! Emanuel Corán. Andy Abowi. Eta Gif Enabakare. Oida! Oie, segizan dira bideo ontako partaideak. Ai, eta beraien erantzuna ere badugu, ez? Bai, noski. Bideoan, bai. Bideoan? Bai, ez? Bai, ez? Bai, ze modernoak ean. Oi, chica. Con este vídeo hemos querido expresar que todas las personas, hombres y mujeres, tenemos derecho a ser como somos y nadie nos puede juzgar por ello. Por eso te lanzamos un reto. ¡Sé tú! Zergaitik hurbiltzen zea distiro horrekin behietan, turretan hainke egin gutzu danean. Zergaitik inbestizot zuri zer dien gatze zurtzean, zergaitik itxoingo egun nahi badeuta. Gorputzak iripitzen lekarra papam-pam, zure pozoia danezko zokozo jantzan, apurka-purka jaiki azikoraka, zure zuaren garra hori xebai gorputzara. Gorputzak iribiltzen laikarra papam-pam, zure pozoia danezko zokozo jantzan, apurka-purka jaiki azikoraka, zure zuaren garra hori xebai gorputzara. Emoiztazu bihotz, babes bila natortzu gana. Emoiztazu bihotz, emoiztazu bihotz, babes bila natortzu gana. Emoiztazu bihotz, emoiztazu bihotz, emoiztazu bihotz, emoiztazu bihotz, emoiztazu bihotz. Ez dago inor geure etxian, izarak zimurtu daigozan, etzazu aldein maitia. Ez dago inor geure
Eskerrik asko. Emoizta zubion. Bai, ze martxa. Bai, ze gauz, Nik ezakitela moitzen, Ai, ama. Nire mugimendu bien hau da. Ja, nik uste hemendik ere zur gehiago ditudala, zerbait bai. Ez da... Buah, pasada, Beno, zorionak lehenengo kategorian parte hartu zuen guztiei, lan ederrak bidali dizkizue. Oi ba. Beno, eta bigarren kategoriarekin hasiko gara. Eta kasu honetan, bigarren kategoriako lan irabazlea Gasteiztik dator. Zehazki, 12 nubes taldeak aurkeztu du. El Pilar Zonaldeko udaleko kale ezik eta programaren testuinguruan sortutako gazte taldeen zoragarria. Libres y valientes, libreak eta ausartak, benetan zorionak. Bai. Zorionak, Eta bideoa ikusterik badugu, ez? Ala, bateu? Bai. Pasa. Venga. Mujer, madre, tierra, siembra recogida, dotada de mil dones, por principio sometida, humillada por los siglos, en generaciones perdidas, cuántas vidas silenciadas que no han sido valoradas. Pata quebrada, en casa menos mal que ya no pasa, mujeres más valientes de lo que imaginaba. Busca tu camino, que nadie lo entorpezca, no mires hacia atrás, que la ilusión te mueva. Con todo lo aprendido, hoy de esta salimos. Que se escuche bien alto, que se escuche nuestro grito. Igualdad en el trabajo y responsabilidad. Compartir las tareas, decisiones a la par. Ser varón no te hace más, no más importante, tus acciones determinan cuánto es lo que vale. Mujeres somos fuertes, libres y valientes, todas somos hermanas. No tenemos puentes, dueñas de nuestro cuerpo. Solo mío, nadie puede tocarlo, solo si yo decido. Las mujeres somos fuertes, libres y valientes, todas somos hermanas, nos tendemos puentes, dueñas de nuestro cuerpo. Solo mío, aquí tú no decides, no digas mi pío. Mujer, madre tierra, siembra recogida, dotada de mil dones, por principio sometida, humillada por los siglos en generaciones perdidas, cuántas vidas silenciadas que no han sido valoradas. Mujer, nací con fuerza, mi historia nadie lo inventa, con palabras sinceras escucha quien te lo cuenta. Crecimos vulneradas en derechos y el respeto, no siempre se nos guarda y es mi rabia la que suelto. Ya no tenemos vendas, nadie que nos venda, ojos abiertos ya, nuestra voz te da y cuenta. Nos queremos vivas, siempre sin una menos, cuando decimos no, no queremos oír más cuentos. Elegir por dónde voy y cómo visto. Sin miedo por las calles, eduquen a esos chicos. Mujeres somos fuertes, libres y valientes, todas somos hermanas, no tenemos puentes, dueñas de nuestro cuerpo. Solo mío, nadie puede tocarlo, solo si yo decido. Las mujeres somos fuertes, libres y valientes, todas somos hermanas, nos tendemos puentes, dueñas de nuestro cuerpo. Solo mío, aquí tú no decides, no digas ni pío. Mujeres somos fuertes, libres y valientes, todas somos hermanas, no tenemos puentes, dueñas de nuestro cuerpo. Solo mío, nadie puede tocarlo, solo si yo decido. Las mujeres somos fuertes, libres y valientes, todas somos hermanas, nos tendemos puentes, dueñas de nuestro cuerpo. Solo mío, aquí tú no decides, no digas ni pío. Mujeres somos fuertes, libres y valientes. Boa, ze marcha, maja. Es que igual azten naiz ja kantatzen eta dantzatzen y como que presentáis. Nahiko rap polita, Bai, Nahiko ez, oso. Oso landua. Baino ze mezu potentea. Eta interpelatzen duten matxikoak, ez? A ver,
Entzun duzu ez? Entzun duzu etxen ere bai, ez? Ai, ama, baino... Arrazoi guztiak, gainean nola induen helduak eta gaztiak nola naztu dituen, hori oso ondo dago. Bai, mezua oso potentea, benetan, benetan. Zurekin bat nago. Beno, eta orain, egiak izendatuko ditut. Ainhoa García. Kunda Cise. Obeide Sire Otasogui. Trinity Pembele. Amadou Kung. Antonio Baltasar Endong. Junior Atza. Esther da Silva. Eugenia Cesai. Eta Vanessa Prieto. Benetan eskerrik asko zuen lanagatik. Hemen ditugu haien hitzak. Bai. Goazen ikustea, ez? Bai, claro. Bueno, pues hoy nos ha llegado una sorpresa de que un vídeo que hicimos con mucho cariño, sí, pero no con esas ideas de ir a un concurso y de concursar y de tener acceso a un premio, pues eso nos ha dado mucha alegría. Lo del premio nos ha dado mucha alegría, pero también la satisfacción de que cuando lo hicimos, pues fue una idea de todo el grupo, o sea, con palabras que había dicho el grupo. Y entonces pues nos parece que hemos hecho un gran trabajo, porque ha sido premiado. Bueno, pues yo voy a corroborar sus palabras y yo el premio ya lo tuve cuando tuvimos la oportunidad de aquella pequeña intervención con estos chicos jóvenes que además nos dan vida y entusiasmo, que fue a través del centro Visan del Pilar. Y esperemos poder repetir y hacerlo mejor, pero muchas gracias. Hola, buenas. Aizue, baino egileetako batzuk hemen daudela, etorri direla. Ai ama, pasa, etorri zeinen emozio handia. Zein da, bigarren kategoriako saria, hau, ez? Bai, zorionak neska. Txalo, bero, bintza. Mila esker. Segi. Beitu, ondo ikusteare etxeetan, ez? Ai, bueno, baino, zena, ez? Bai. Eta jendea elkartzearena, eta, bueno, zenbat egun, eta zenbat? Hace muchas semanas. Orain dela aste asko? Erderaz esan dezakezu, Orain dela hace muchas semanas o en muchas semanas? Un trabajo de muchas semanas. Sí. Claro, sí, ya se ve, ya se ve. ¿Y cuánta gente? ¿Estáis un montón? Sí, somos todos los de 12 nubes, que seremos como unos 10 o así, más el Visan. Las mujeres del Visan el Pilar. Sí, ¿no? Menuda marcha, Sí. Las que más, igual. Sí. Bueno, pues nada, ahora aprender de ellas y seguir trabajando con ellas, claro que sí. Mila esker. Eskerrik asko. Zuei. Txalo, bero, baientzat. Txalo bat. Beldur barik jarrera. Hori da. Ba, ze? Ai, Ze pozgarria, emozio, eskerik emozionatuta nau. Hainbeste energiakin eta hainbeste gogokin ikustia jendia pozgarria egia zan. Oi! Barkatu. Barkatzen zut, baina azkenengo aldia. Bai, nerviak die. Bueno, zoriona guztiai lan bikaina indezue, ikustea lan bikaina dela. Eta aurrea jarraituko dugu, aipamen bereziak ingoaz, oaingoan bigarren kategoriako aipamen berezia, eta hau Donostitik dator, eta behin izena da Area. Claro, eskean ondartza daukie. Area baukie, hombre. Eta hemengoak Area joaten dira, ez? Oida. Badau bideo ikusteik, ez? Bai, bideoa badao. Guazen bideoa ikuste, ezta? Hombre. Venga, guazen. A ver. Kaletik oinez nindoala, nire gorputzari buruzko iraina jaso ditut.
baita batzuen ustez piropoak direnak ere. Txistu iraingarriak ere entzun ditut. Nik ez. Gauez etxera bueltatzean beldurra pasa dut. Etxera iritsitakoan lagunei mezu bat bidali diet. Nik ez. Nire mutila musukatzagatik irainek jaso ditut. Nik nire neska musukatzeagatik ez. Nire mutilak mugikorreko mezuak erakusteko eskatzen zidan. Bi aldiz pentsatuko dut hitz egin aurretik. Eta ez dut pertsona bat bere fisikoarengatik epaituko. Ez da ere bere orientazio sexualarengatik. Ez ditut txiste matxista kontatuko. Eta nik ez dut horiengatik barra egingo. Ez ditut iraingarriak izan daitezken bideoak partekatuko. Maitatzeko modu anitzak daudela onartuko dut. Eta izateko modu anitzak. Besteen askatasuna ez du mugatuko. Estereotipoak ezabatuko ditugu. Denok gure hondarralea jarri behar dugu. Gune nahi eta gure area ere bai. Zorionak zu, baina ze lan interesgarria, ez? Bueno, mundu guztiaren implikazioa izan du, Eta, bueno, gazteen errealitatea ongi, oso gislatua. Bueno, ze iruditzen, gero ere, badago, mutilen privilegioen kontzientzia hori hartzearen garrantzitsua. Bai, noski baietz. Bai, hala da. Eta gaina errealitate gordina eta tristea erakuste honek, ez? Hala ikusten da. Eta hoxe, zorionak, area bideoa indezuen guztiai, eta esan ingo ditu zeintzu dian egileak, ez? Venga, Maialen Ayerbe, Enara Lizeaga, Jone Ponce, Jul Rodríguez, Lucía Tolosa, Nerea Uranga, Bora Gorostidi, Joseba Zenarruzabeitia, Unai Corcuera, Xavier Loiarte, eta Julen Etxeberria. Alako kuadrilla. Bai, gaina ikusiet Santo Tomas Lizeokoa diala, nik bertan ikasi nun. Bezarka bat nahi. Kasualidadea. Muy ba, eta? Nitzak, ez da? Bai, beraien hitz, klaro, ez etorri ez. Eldu zaigun. Bai, ikusiko dugu bideoa, ez? Bai, horre bai. Kaixo, gu Santo Tomas Lizeoko ikasle gara eta lehenik eta behin eskerak eman dizkiogu antolakuntzari horrelako ekintzak egiteagatik oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigulako. Gure bideari begira garrantzitsua iruditzen zaigu gai hauetaz hitz egitea eta gai hauek jakitea, baina egia da batzuetan asko egiten zaizkigula. Horregatik garrantzitsua iruditzen zaigu horrelako lehiaketetan parte hartzea gai horiek gogoratzeko. Gune eta gure area ere bai. Hase nolako nivela dugun, beno, ederra. Baina, egon zaitezte. Aurten sorpresa bat dugu. Bigarren kategorian
bi aipamen berezi izango ditugu. Ez bat, bi. Bi aipamen berezi? Bai. Nola da hori? Bai, gainera agurain bertan euki dugu. Agurainen jauzi da. Ez esan. Bai, saria hemen. Hombre, bigarren kategoriako bi aipamen bereziaren irabazlea da, dama bat izan zaitez. Ikusiko dugu, ez? Noski, bai. Jarri bideoa. Hemengo gainera? Emakumeak txikitatik mikromachismo inguratuta hasi eta hezi izan gara. Dama bat izan zaitez. Zure gona motzegia da, ez erakutzen beste, tapatu zaitez, utzi zerbait gizonen imaginaziarako. Apaindu zaitez, baina ez zaitez pasatu. Kendu ezazu gorputzeko ilea. Zure estriak tapatu. Botox jarri. Tripa sartu. Oso altua zara, horrela ez zaitu inorre gustoko izango. Ondo zer zaitez, hankak gurutzatu. Ez oiukatu, ez egin negarrik, mina aguantatu. Egizu afaria, hori emazte hon baten lana da. Umeak eduki ez dituzu nahi, lasai, iritzi zaldatuko duzu. Ez edan hainbeste, ez atera berandu arte. Ez jantzi horrela. Ez esan bai. Ez esan ez. Zure helburu bakarra dama bat izatea da. Azki da, naskatuta gaude. Zure bizitza zurea da. Beldur barik bizi zaitez. Iepala! Aurten saria herri antzu. Ai, ama, baino ze bideo potentea, ez? Eta ze lagungarri diren horren besterako irudiketan mezu Ala da. Oso polita. Bueno, urratzailea izan da. Bai, eta beldur barik mezua, ez? Ondo ulertu da. Zeiruditzen, bai, ez? Oso ondo ulertu da. Gainera, egileak Elia Mohamed eta Alaitz Salgado izan dira. Eta hemen daude, gurekin daude. Hemen zaudete? A ber, etorri. Baina hemendik zaudete? Bai? Pasa, neska. Venga, goze. Ai, behin hemen daukiuta. Lotzi gabe. Venga. Txalo bat. Etxean ere txalotu, Mesedez. Bueno, zorionak. Ai, pasa. Zorionea. Bueno, nolatan okurritu zaizue hau, ze? Izan zen pizkatidea espontaneo bat. Baina, klaro, egunero bizitakoaz, ez? Azkenean. Eta entzundakoa. Bai, txikitatik. Ez que gogoak egiten, hemen tatuatzea, ez? Zerbait, utzipak, no, Bai. Oida, eta? Ze, ongi ez? Gustora, konte, no ze? Bai, ez genuen espero. Ez zenuten espero? Horren lan politiaki. Ai, bueno, zorionak nesketa disfrutatu. Eskerrik asko. Bueno, ale, txalo bat. Bueno, gutxi gaude, baina soinu egiten du, ez, Bai, eta okerrez bali manao, bideotxo bat, eta kainakaien bigarrengo abestia, ez da? Bai. Ikusiko ez du ni biharra ujetakin, Ikusiko ez du. Gorputza mugitu behar dugu. Oida, ikusiko dugu, ez? Apale. Aurrengo dugu, goze. Zenbat bider, hainbetirako eta eder, baina jaur ez dago ezer, begira hemen, ikusi duzu zua zer den, azken marra pasa zenuen, gidoia zazok uste bezala, horre txori batan ira zala, hemen
Maitez itotzen zaituen soinekotik alba duzu Gidoia zazuk uste bezala Horretxori batan irazala Hemen idatziko dugu dena Ipuenik ederrena Printzesa hau ez natuta dago Ez dela uste bezala Horretxori batan irazala Hemen idatziko dugu dena Ipuenik ederrena Printzesa hau ez natuta dago Ez kontatu ipuin hori benga Zutan kizkali dut zure mozorroen denda Zagarra otxo eta lotiaren leyenda Ipuin hau spoiler batekin azten da Ez kontatu ipuin hori benga Zutan kizkali dut zure mozorroen denda Zagarra otxo eta lotiaren leyenda Ipuin hau spoiler batekin azten da Gidoia ez da zuk uste bezala Horretxori batan irazala Hemen idatziko dugu dena Ipuinik ederrena Printzesa hau ez natuta dago Ez dela uste bezala Horretxori batan irazala Hemen idatziko dugu dena Ipuinik ederrena Printzesa hau ez natuta dago Printzesa hau ez natuta dago Bueno, printzesa hau ere esnatu behar da, Osea, ez soinekotik atera, ez dakit, nik katxarro honekin, ala. Bueno, eta hau liberatu behar naiz. Ala, a ber, Dana. Dana kanpora, Lori. Zubakizu. Aterako dozu printzesa. Jepale! Beno, eta orain, 3. kategoriarekin goaz. Gazte helduenak 19-26 urtekoak eta 3 kategoria honetan lan saritua da UPV EHUko ikusentzuteko fakultateko ermutarren taldea. Micromatch Clean, sorionak. Micromatch Clean. Bai, Micromatch Clean. Ai, sorionak. Bueno, eta bidea ikusiko, ez? Hombre. Ze nervioak. ¿Cansada de frotar y frotar y que la caspa no se vaya? ¿Cansada de la suciedad de siempre? Prueba el nuevo Micromax Clean. Con su fórmula superpotente podrás limpiar la suciedad de tu día a día con tan solo un flis. Acaba con situaciones como esta. Hola chicos. Hola. Bueno, por aquí. Te dejo la cuenta, ¿vale? Hola chicos. ¿La cerveza para quién va a ser? Para mí, por favor. Gracias. Os dejo la cuenta aquí, ¿vale? Gracias. Sí. ¿Qué tal? ¿Te estás sabiendo bien? Bueno. Después de hacer Poco azucarado. Después de hacer deporte, la verdad que entra Agur, bien. chicos. Bueno, venga, Ana, agur. Esa Ana. Pero la pinta que lleva, ¿no? Sí, tío, la verdad es que últimamente... Pues no sé, tío, porque tengo que estudiar, macho. Buah, tío, estaría guay ir al monte, tío, aunque sea en plan a media tarde. Al monte, pero Sí. hay que volver pronto, tío. Agur, chicos. Bueno, venga, Ana, agur. Esa era Ana, tío. Podemos haberle dicho que se sentase con nosotros. Sí, pero creo que iba con un poco de prisa. Y por cierto, nosotros nos deberemos ir ya. Sí. Vámonos, vámonos. ¿Vamos? Vámonos. Venga, tío. Pilla entrada para el 17 seconds para el sábado. ¿Qué decís? ¿Venís? Yo no creo, ando bastante justilla de dinero y
Vale, hasta el sábado ya veré, total, como entro gratis. Ojalá ser chica y puedan entrar gratis a las discotecas. Yo ya ni aviso. ¿Qué? He pillado entrada para el 17 Seconds el sábado. ¿Os animáis o qué? ¿No? Yo no creo. Ando bastante justo de dinero y ya lo dudo. ¿Y tú? A mí me molaría, pero creo que voy a pasar. En ese sitio solo te dejan entrar si vas vestida de una manera y paso de ser el reclamo de una discoteca. Nikoietako flitz bat nahi dute, bai ez? Baino, ze hobeagorik, beldur barik jarrera hori eta humorez lantzea, ze divertigarria. Eta ze nolako mezoa, potente. Arrazoi duzu. Gainera, orain egileen izenak esango ditugu. A ver, Carla Campoamor. Venga, ¡Epa! Sheila Carballo. ¡Eva! Borja Andoni Sainz. ¡Venga! Borja Sánchez. ¡Ébale! Miguel San Pedro. ¡Ébale! Eta badago. Haiek izan dira sarituak. Ez dago gehiago. Vale. Uste gero mazazpi mila zirela. Baina beno. Aizu zorionak, Zerbait esateagatik bideo utzi digutela. Vale. Haien hitz politak entzungo ditugula. Claro. Noski. Venga. Hola, somos Borja y Andoni. Y Sheila, somos parte del grupo que ha ganado con el proyecto de Micromatch y queríamos daros las gracias por este premio. Estamos muy contentos y nos ha servido para reflexionar un poco sobre las conductas machistas y micromachismos en el día a día y pues que muchas gracias por el premio. Y esperamos que os haya gustado mucho el vídeo. ¡Agur! Hombre, que nos ha gustado. Hombre, qué risas hemos echado. Beste lan bikain bat jaso dugu, ezta? Hombre. Eta, bueno, aurra jarraituko dugu, eta aipamen bereziarekin itxiko dugu kategoria, eta hirugarrengo kategoriako aipamen berezia, baita ere bizkaitarra da. Hauek, Erandiotik datoz, eta, bueno, bideoaren izena da, tenemos derecho a vivir una vida libre de violencias. Zorionak. Zorionak. Bideo, ikusiko dugu bai. Hombre, noski. Ega, aurrea. Eskerrik asko por
Baino, ze bideo polilla? Ze indarra, argazki horiek oso ezberdina, eta zeinen artistikoa, da nola islatzen duten, hori indarkeria matxisten aurpegi ezberdin horiek, Ai, behitu, eske hau rekuperatu dut, eske, gustatu zait pilo bat, A ber, lagundu mesedez. Osa, atzian oso argazki polita dituzula, ez? A ber, ze polita, Ai, ikaragarri gustatu zait. Behaien hitzak ikusiko ditugu, ez? Bai. Aurra jarraitu baino lehenuo, behaien hitzak ikusiko ditugu. Bai, klaro. Eta gero, Ai, hombre. Gero, Guzti. Zeugetak. Por este reconocimiento, esta tercera categoría, con mi obra Todas tenemos derecho a vivir una vida libre de violencia, de alguna manera nos permite despojarnos de esa culpa de todas tenemos derecho a no haber vivido esto y no es tu culpa. ¿Por qué la violencia es de género y no la violencia? Porque abordo desde diferentes marcos, del marco institucional, del marco estético, el marco de los abusos emocionales y psicológicos, ¿verdad? Que la violencia no es solo una, a veces de alguna manera se reproduce esa narrativa de la violencia de género como un único tipo de violencia, que en realidad la parte más visible de lo que llamamos el iceberg de la violencia de género, ¿no? Que es la agresión física. Pero para que eso suceda hay debajo toda una estructura que legitima ese tipo de violencia. Y sobre esto versa esta muestra fotográfica que presenté en este vídeo con unas pequeñas pinceladas de qué es lo que estoy hablando en cada foto. Pero cada una está acompañada de un texto en el que habla de todo el simbolismo que hay en ella. Por ejemplo, en la fotografía que salgo alzando una tela verde al aire y estoy rodeada de perchas en el suelo, esa fotografía hablo del derecho al aborto. Esa fotografía produjo, por ejemplo, en casa una ruptura del silencio, ¿no? Citaba a Audre Lorde cuando ella escribía que nuestro silencio no nos protegerá. Cuando yo hice esa foto en casa, mi madre se atrevió a contarme todos esos abortos clandestinos a los que se sometían nuestras abuelas, que se tiraban por las escaleras o se metían jeringuillas con a saber qué, porque aquí no se les permitía. La fotografía versa sobre la violencia estética en la que sale mi mano pidiendo auxilio rodeada de una cinta métrica, ¿no? Que presiona la mano tal y como nos presionan los cánones estéticos. Otra de las violencias que narro tiene que ver con los abusos emocionales en algunas fotografías, como por ejemplo la que salgo con ese vómito enorme, ¿verdad?, de tela roja, con ese simbolismo de que el rojo siempre ha sido el color como de la pasión, ¿verdad?, y de cómo todos esos mitos que Edith Vasallo denomina mitos del amor Disney a veces nos calan tan dentro, como que el amor todo lo puede, si te quiere te hará sufrir. Una serie con temática muy diversa, pero que también tiene en común esa reivindicación, ¿no?, el utilizar la fotografía como herramienta transformadora. Te decía, es que ricasco, y les mando un besito.
duzu nigandik Ze kriston nahi duzu nigandik Ez dakit zer nahi duzu nigandik Mie nahi nuen zurekin Ezelik egitea Gauero amets bat zena Ez natzen da beste batekin Zuk nahi baduzula izango da Ez dut izen atea Baina orain maitea Ez dakit zer nahi duzu nigandik Ez zer nahi duzu nigandik Ze kriston nahi duzu nigandik Ez dakit zer nahi duzu nigandik Azkenean, komplementurik onena ekarri dute. Ze kriston nahi duzu nigandik, estaba a tope, horkoa ikusiko da zenuen. Ai, bueno, ja, oraindik ez da bukatu, ez da bukatu. Bi sari banaketa falta zaizkigu oraindik, ez? Noski. Eta, bueno, zuek badakizu zeintzuk diren, nik irrikitzen nago, jakiteko, aber zeintzuk diren. Esan behar dugu amaierara izten ari garela. Bai. Baina, oraindik bi sari potolo ditugula esku artean. Bat, parte hartzeari saria, eta bigarren saria ikusentzuteko lan onenari. Orduan. Onenari? Lan onenari, bai. bai. Osa, berdeu, pixkat berua dago hemen da, berdeu pixkat, ez? Lan onenari, eta lan onena, ikusentzunezko lan onena, aurtengoan, dihua, EHUko ikasle talde batei, Zumaikoak dira, eta bideoaren izena da Poker de Reinas. Ikusingo dugu? Venga, ba! Pokerra bizitza bezala da. Ez dugu ezagutzen bestek esku artean dutena. Norberarena da ezagutzen dugun bakarra. Eta badaude karta batzuk guztien oinarriak markatzen dituztenak. Gizartearen estruktura. Hortik aurrera, erabakiak hartzea besterik ez da geratzen. Estruktura horrek ordea ez dugu guztiei berdin eragiten. Horrei buelta ematen, saiatu behar. Ezta? Eta zein da zure teknika horrei buelta emateko? Zu bezalakoek egindako erasoak beste batekin erantzutea. Beste 50. Zuk ez duzu filosofiari konpartitzen, da? Batzuetan alde batera egin eta beste itokia utzi behar zaie, helburu bat lortzeko. Eta zein da zure helburua? Gehien alduenari, boterea kristea. River. Bakarrik segitu iztea beraz. Zuk ez daukazu beldurik gara. Bizitzak erakutsi dit, beldurrei aurre egiten. Eta beste 50 igokitut. Nola izte? Zu beldurtu erran nauzu. Full de reyes y reinas. Poker de reinas.
Ikasiko duzu, erreginok beti irabazten du. Jake mate. Oi pokerran erabiltzen da? Ez, baina kasu honetan bai. Bai, eske ni bakizu musean arituagoa. Oso lan originala, ez? Boa, baina, osea, gidoia aldetik, ez, grabaketa aldetik, eta bueno, zen olako implikazioare aktoreak, pasada, bueno, eta erregina eta erregen, metafora hori, Ondo, egonda. Oso potentea. Oso zongi, bai. Esan beharra dago lana ederra eta bikaina izan dela, baina, hori, egilen kontu horretan sartuko gara. Bai. Lau izan dira. Ordu hemenga. Araitz. Abaraitz. Garasi. Eba. Maitane. Ei. Eta Oier. Apa, Oier. Eta abizenik gabe? Ke ba, la ligera, abizenik gabe. Ez dakizkigu. Ai ba. Bueno, pues, aber bideoan esaten duten, ez? Iruditu zait bideoan azaltzea, abizena, baina, bueno. A ver. Hori bai, urrengoan, zuegre bai, intzazue. Hoi da, epa. Guazen, ega. Bueno, azteko eskerrak eman nahi dizkieu proiektu honetan parte hartu duten da nahi. Behai aholkoak emateatikan, familikoai laguntzeatikan materiala biltzen, Zumaiako udalai leku bat usteatikan bideo grabatzeko, eta batez ere aktoriai, Miren, Kimetz, Maribego eta Inaxioi, aktoreanak iteko presteoteatikan. Gu hasi berria gea, bigarren labur metraia daite deuna, eta egia esan da ilusio handia indigu irabaztiak ez genuen espero, eta nek indar gehiokin lagatzegu lanien jarraitzeko. Eta gure helburua feminismoa eta indarkeria matxistan aurka itean bideo guzti hortan zerbait desberdina eskaintzea izan da, eta nik uste lortu deula. Azken finien pokerra bai historian zehar izan da oso gizonan espazio bat, eta bertan nolabaiteko diskurtso feminista jarri nahi genuen. Berriz ere eskerrak eman nahi dugu denei, eta urrengo urten ere bai berriz ikusiko garen. Agur! Agur! Eskerrik asko! Guke bai, espero de urrengo urtean elkar ikustia, ze olako lanak beti ondo etortzea, ezta? Hombre, eta hau dena betetzea ikustea ere urrengo urten. Jendez gainezka. Urrengo urtean izan berko aurten badakigu segurtasun neurri horiek ezin izan dela izan, baina aurrea jarraituko dugu eta amaitzeko azkenengo sariak enjungo geha. Sari hau oso berezia da, ze publikoaren iritzia da. Publikoaren iritzia, hau oso sari importantia izatea. Hombre! Dakizuenez, beldurbarik.eus webgunean egon dira lan guztiak eta zuek bozkatu itezen nuen. Hau da, sari hau zuek aukeratu dezue. Eta aurtengo... Ze presio, Bai. Eta aurtengo parte hartzaile saria, 1954 eta 54 bozkakin. Zenbat? 1954 eta 54 bozka jaso ditugu egunean. Eta hauek izan dira, Erandioko Jado ikastetxetik bidalutako lana, eta hori ikusingo dugu. Izena da, Nazkatuta nago. Naskatuta nago kalera beldurrez irteteaz, eta naskatuta besteek begiratua eta epaitua sentitzeaz. Naskatuta nago ezberdintasuna ez onartzeaz, eta naskatuta nago sentitzeaz. Ezberdina izateagatik ez nautela errespetuz tratatzen. Naskatuta nago ni behekoa banitz bezala begiratzeaz, haiek hobeak direla uste dutelako. Eta naskatuta nago nire nortasunarekin fribolizatzeaz, nor naizen ukatzeaz. Naskatuta nago gutxiespenak sentitzeaz, nire ametsak bertan behera utzi nahi izateaz. Eta naskatuta urteetako sufrimenduaren ondoren nire garaipen guztiak bertan behera uzten saiatzeaz. Naskatuta nago diskriminazioak jasateaz, edo nora joan da ere, naskatuta seinalatzeaz, naskatuta barre egiteaz, eta naskatuta ni jostailu hautsi bat bezala erabiltzeaz. Naskatuta nago intolerantziaz, pasibotasunaz, eta inork justizia egiteko ezer ez egiteaz. Naskatuta
Naskatuta nago, honengatik guztiagatik baztertzen nautenek hain zuzen objektu sexualtzat hartzen nautelako. Naskatuta nago, naskatuta oso. Baina badakizu, nirekin jai dute, ez dute txiko, ez naiz isilduko bidegabekerien aurrean, ez naiz sekula santan isilduko, azke sentitutko naiz, arro, emakume petoa naizela frogatuko dut, kalera irtengo naiz atzera begiratu gabe, eta badakizu zergaitik, beldurrarekin ere naskatuta nagoelako, eta hori amaitu eginda, nire bizitza biziko dut beldur barik. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko. Zuen lan ederra, Lan ederra. Eta ze parte hartzailetza, ez? Bai, egia zan, bai, batzuk bazian, Bai, dexente, ez? Eta batzuk badiela esan da, izenak eta bizenak esango ditugu, ez? Ba, hombre. Engo hontan zuere, bai. Etxetik bai, Bestela guk emate du hemen. Ba. Azingo, Aitana Rabanal. Andrea González. Eneriz Rodríguez. Irune Sánchez. Katalin Lazuen. Izaro Inunciaga. Laura Fernández. Nagore Ferreira. Usue Basanta. Leire Joy Bayangant. Zaila, hori, zaila. Jaiza Elorriaga. Víctor Cañadillas. Eta Ander Asla. Bale, ondo. Energia pixkatola indezu ezue, geha ziratik ambukaera, baina... Zerritan zaudete. Baina, bueno, ondo. Otzo ondo. Eta egien bideo bada, gaur bai? Eskerrak ematen? Bai. Bai, ikusingo dugu eta kainakaien urrengo kantu ere, bai? Beka ba! Berotu. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko. Zintzotasunez, apaltasunez eta arrotasunez gure esker ona adierazi nahi diegu sari hau lortzen nolabait lagundu duten pertsona guztiei. Badakigu ez dugula aparteko ikusentzunezko lanik egin, baina hori ez zen inolaz ere gure helburua. Lehiaketa honetan parte hartzean, helburu bat besterik ez dugu izan. Gure mezua lau haizetara zabaltzea. Eskerrik asko, eskerrik anitz, esker mila eta mila esker. Berriz ere gure bideoa zabaltzen lagundu diguzuen denoi. Boto emanez, partekatuz edo oso kontatu. Bilatzen genuen lortu egin dugu. Gure mezua zabaltzea lortu dugu, gizartea kontzientzatzeari ekitea lortu dugu, eta LGTB kolektiboko pertsonek eta emakumeek egunez egun jasaten dituzten desoren inguruko hausnarketa bultzatzea lortu dugu. Bideoaren errealizazio prozesuan ikasi ere egin dugu. Bizi dugun desberdintasunezko eta bidegabekeriezko egoeraz jabetu gara. Historia hurbilean bilakaera positiboa izan bada ere, aurrean dugun bideoa oraindik ere luzea da. Horregatik guztiagatik, beldur barik ekimen antolatzen, bultzatzen eta laguntzen duten erakunde guztiei ere eskerrak eman nahi dizkiegu. Gure bidea da. Gora beldur bari. Gora emakumea. Gora LGTB kolektiboa. Eta gora feminismoa. Guztion artean lortuko dugu. Hau da joko hau
hautsi behar dugu gaua erditik. Aizu gaur ez dut nahi negarrik, ez lerdo bat oean sartuta, perreoa nahi dut hasi eta buka, nere izpekin bakarrik. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, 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 kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, ae, ae. Orain iguara dantzan, gozatuz gure martxan, jarraitzen dugu dantzan. Ez, gaur ez goaz hemendik ieska. Ez, gaur barkatu ez da zure festa. Ez nago jasateko prest, arriz jantzitako txo bazara eta ez dizu zilizen. Oean zarela nik ez dakizen, zurekin ez banoa ni ez naizela ezer. Hor da euskat lagunak iztikurtunak, eta ez dut behar inok esatea. Badakit maltzurra naizela gozoa krudela, zuk esan gabe. Aizu gaur ez dut nahi negarrik, ez lerdo bat oean sartuta, perreoa nahi dut hasi eta buka, nere izpekin bakarrik. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, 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 kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, ae, ae. Orain ugara dantzan, gozatuz gure martxan, jarraitzen dugu dantzan. Oh, yeah, yeah, yeah. Eskerrik asko. Ama, oie, zeo zer aztu dugu, ez? Ez da gitzuk esango zu? Aztu dut, zari bat aztu dugula. Bai? Sinopsi lehiaketarena? Ai, esaten nizuen ni ba, zerbait baino falta zela. Ai, ama, zizke banekien ni nago superpuesta. Bai, oso ondo, Ba, ezke urrian, egin genuen sinopsi lehiaketaren, sinopsi lehiaketa, vamos. Bai. Bai, hori da, eta lehiaketa hau da, lanak azaltzeko, argudioak emateko, eta badaukagu irabazle bat? Bai? Eta guaztuta. Nahi duzu jakitea norden? Hombre, noski. Nago hasta urduri, en plan, irabazlea, Simozioa. Venga, ba, Esan. Potente. La decisión de Lucía! Ole! Bueno, zorionak irabazleei, bale? Hau kurrazo bat izan da, oso ondo argudiatu duzue zuen lana, eta bueno, ikusi dugu hau prozesu bat izan dela bebai. Eta egileak izan dira Bilboko Peñaskal elkarteko zurkintza formakuntzako ikasleak. Así que zorionak, benetan superlain izan da. Ba, zorionak, bai. Eta egileen bideoa edo badugu, ez? Izango dugu. Bai, ez da. Oie, ba, ikusiko dugu, ez? Bai, hombre, noski. FP básica en carpintería y escribí esta sinopsis junto a mis compañeros porque creemos que las mujeres están muy poco representadas en este ciclo. Hola, yo soy Omar. Y yo soy Geray. Hemos disfrutado mucho haciendo este vídeo. Y haciendo este vídeo nos hemos dado cuenta de que hay mucha desigualdad. Por ejemplo, que en nuestra clase somos 26 chicos y 2 chicas. Hola, yo soy Unai. Hola, yo soy Miguel. Hola, yo soy Aliu. Queremos dar las gracias por el premio. Porque esto supone un reconocimiento de todo nuestro esfuerzo. ¡Muchas gracias! Eskerrik asko behai ere bai, presupueston lana indula, gore bai, ez? Hombre. Eta, amaitu aurretik, ja, bukatzen egin eta... Ai, ze pena. Ja, ez? Ja. Motza entzai zuen, motza, edo Luzia izan da.
Ez dakit banik, a ber, erdi lo beste batzuk zaude. aspertuta dago, Bueno, eta, klaro, etxen daudenak, pues, pentsa, pijamakin da, Zinema modukan egongo dira, Hombre. palomitekinan, jantaian. Bai, guztua. Bueno, esaten nahi nitzana, epaimai eta programa babesten duten erakunde guztien izenean, mila esker parte hartu dezuen guzti-guztiai, zuek gabe proiektu hau ez diko aurrea, ez daka zentzuikan, beraz, mila esker bihotz-bihotzez guzti-guztiai. Eta hori, esan berra dakau, implikatzen jarraitzeko, eta egunerokotasunean berdintasunaren alde egiteko. Mutilak zuek de bai. Mutilak ere bai, berdintasunaren alde inberdezue. Beraz, hortan jarraitu. Eta hoxe, gehiagi luzatu gabe, orain beste sari banak eta honekin amaitu baino lehen, Azkena bestia dugula. Hori da. Nahikoa dela, aurtengo ediziko kanta izan da, eta prozesu osoan zehar entzun duguna bestia izan da. Mezu hau ozen bota nahi dizuegu. Emakume, gazteak indarkeria matxistari aurre egingo diogu. Sartu zaitezte ekipo, eta venga bestera. Ezin dut sinistu hau, oraindik ulertu ez denik. Zure iritzia bintzat, barkatu ez dut eskatu nik. Entzun ondo, baretzazu, haztu sekula beldurraia. Gainetik kendu egin dugula. Entzun ondo, baretzazu, haztu sekula beldurraia. Gainetik kendu egin dugula. Jasan beharreko irak, kalean ta etxean, topatu ohi ditun trabak. Sistema honetan mila modu, nahikoa dela dio, ta zureko lea hori, ez dagoetzen dut nik ongi, baina ez izan ezer ez, egon denean ez da errez, ta zureko lea hori, ez dagoetzen dut nik ongi, baina zelatutara, haren berdina zara. Ezin dut sinistu hau, oraindik ulertu ez denik. Zure iritzia bintzat, barkatu ez dut eskatu nik. Entzun ondo, ta etzazu, haztu sekula beldurraia. Gainetik kendu egin dugula. Entzun ondo, ta etzazu, haztu sekula beldurraia. Gainetik kendu egin dugula. Parrandetan aldezale, tarimari gota eta zugabe, horren gustura inon ez gabe, bestela nire lagunei gale. Egora, zurekin ez noa inora, utzi pasatzen joan albora. Gaua gurea izango da, ezin du sinistu hau, oraindik ulertu ez denik. Zure iritzia behintzat, barkatu ez dut eskatu nik. Entzun ondo, ta etzazu, haztu sekula beldurraia. Gainetik kendu egin dugula. Entzun ondo, ta etzazu, haztu sekula beldurraia. Gainetik kendu egin dugula. Kaina kai, beldurra, galdu egin dugula. Beldurra galdu egin dugu, eta aupa beldur barik, eskerrik asko! Ai, itxaron, ui, uste nuen jaioten zinetela. Itxaron, eske, mezu bat, orain, epaimaiak aurkeztu diren hainbat lan nabarmendu nahi dituela, eta, hortare, bueno, irakurri behar dut, a ber, lehenengo kategorian egindako talde lanagatik, feminismo,
hori da lan bat, hau ez da nahi dugun gizartea, beste bat, eta Homo sapiens versus generazion Z. Hoi da bestea. Eta bigarren kategoriako errail guztin barretik. Emakumeen sexualitatea modu indartsu eta ausartan adierazteagatik, eta normalean izkutuan geratzen den gaia, eta, gora gure plazerran, eska! Eta, hirugarren kategorian, lo que es nuestro lana. Gizarte integrazioan ikasten duten Bilboko neska talde batena, eta zeinu hizkuntzan egindako lan garengatik. Sheila gero bai, ez? Claro. Txalo gero, Sheila? Bat, noski baiet. Eta orain, iritsi da ja sari banaketa honen amaiera. Ze pena, ez? Ikusten zaitut, penatuta zaudera arraso, bai ez? Gaixoa. Bueno, baina beldur barik ez da amaitzen, ez? Ez. Ez izan inolako zarantzarik. Beldur barrik jarrera urte osoan zehar lantzea ezinbestekoa da indarkeria matxistaren aurrean gazteok dugun hitza osen botatzea eta sistema matxista eraldatzeko bideak bilatzea. Hau da, jarraitu beldur barik jarrera etxean, kalean, gau eta egun aldarrikatzen. Adi programaren webgune eta sare sozialetara eta datorren urtera arte. Berriz ikusiko gara. Beldur barik! Jarraitu beldur barik! Zaindu zaitezte! Eskerrik asko!